Eta gaur mobilizazio eguna Hego Euskal Herrian albaitariek Madrilera bidean dira, euretako asko gaur, goizeko 10etan protesta hitzordua ezarria dagoelako nekazaritza, arrantza eta elikadura ministerioan. Orain gutxi indarrean sartu den antibiotikoen kontrolerako errege dekretua da mobilizazio honen oinarrian dagoena, etxeko animali ematen zaizkien botiken banaketa eta erabilera arautzen duen dekretu berri honen eraginez, albaitariek salatzen dute burokrazia handitu zaiela eta inoiz baino zailagoa zaiela animalia batentzako antibiotikoa preskribatzea. Egoitz Bikandi agurtu behar dugu. Bizkaiko Albaitari Kolegioko presidente ordea, Egoitz, egunon. Egunon. Orain arte kliniketan bertan ematen zitzaizkien bezeroi botikak, oso kasu jakinetan soilik bidaltzen ziren farmazietara, orain ordea hori aldatu eginda, ezta? Bai, guztiz aldatu da. Orain sendagaiak hornitzeko zailtasunak ugaritu dira albaitarientzako eta jaberentzako, bai. Sendagaien errezeta zuek egin arren, botikak nahitaez farmazietan erosi beharko dituzte animalien jabeek. Bai, horrela da, eta batzutan gertatzen ari dana, eta farmazietara joaterakoan botika horrek ez dauzkiela. Bai, kopuru aldetik izaten direlako askotan gehiagizkoak, eta gero beste batzuetan, normala denez biltegietan farmaziak ez dauzkiez, eta orduan eskatu beharra be, atzeratzen dira tratamentuak, eta epeak luzatzen dira. Beraz, farmazietan askotan, tratamendu horiek aurkitzea zail izaten da. Badaude farmazia jakin batzuk agian espezialduagoak edo? Bai, orokorrean, farmaziak joan dira sartzean kanal horretan, apur bat, baina egia da guk erabiltzen ditugun tratamenduak edo badenekuna luzea da. Eta azkenean, erabiltzen ditugun tratamenduak edo botikak, gizanen edo pertsonentzakoak desberdinak gertatu daitezke orduan. Eukitea berez zailago izaten da. Eta batez be ikusten gauzena da, kopuru aldetik eta tratamendu bat ezartzen dugunean, soberan gelditu daiteken tratamendua edo pirula horrek, zailtasunak eta gero, erabilera igual ez arduratsua gertatu daitekela. Eta tratamendu hori aplikatzaerakoan ere zaildu daiteke bidea, alegia, zuek aplikatu beharreko tratamenduren bat denean jabeak zuekin konsultara joan, gero farmaziara joan eta gero bueltatu beharrara izan dezake? Horrela gertatzen ari da, eta gehien bat, edo arazori gehiena, egiten gabiz antibiotikoekin. Joan etorri horretan, epeak luzatzen dira, gero burokrazia aldetik, paper berriak edo errezeta berria egin behar dugu, moldatu behar da, eta horrek esan dakoa, zailtasuna sortzen ari da. Baina baita ere, gure kriterio irizpide profesionalak alde batera gelditzen ari direla. Oda, fitxa teknikoak eskatzen duena bete behar dugu, ezartzerakoan, tratamendu bat ezartzerakoan jarretu behar dugu, baina batzutan gure ikerketak edo horrerapen zientifikoak eta esan daiteke erabilera batzuk edo desberdinak ukidezatela tratamendu horrek, eta orain mugatzen gaituzte horrelakoak erabiltzeko. Zea azalpena aurkitzen diozue zuek, araudi aldaketa honi, zergatik uste duzue errege dekretu honek arauak aldatu dituela? Nik uste dut erregulazioa gura da egin, batez be antibiotikoen erabilaren erregulazioa. Eta guk albaitariak alde gauz, erregulazio bat egin behar da. Baina erregulazio hori eukin behar da nik uste dut gu profesional moduan bebai gure ikuspuntua parte hartzea, eta horretan bebai gure jakituna bertan isladatzea. Eta ikusi dugu errege dekretu honek izten gaitula apur bat alde batera, eta batez be hori, honek sortzen ari dan egoera, batela batera erreza. Espainiako gobernua, neurri hauek moldatzeko negoziazio jarreran ikusten duzue? Nik gustatuko leitzaiake baietz izatea, baina ez dakit ze punturaino egongo diren ados. Egia da, alde batetik ja aldaketa edo moldaketa txiki bat egon dela, izunen aldetik, printzipioz murriztuko direla. Esan dezakegu igual hori izango litzatekela lehenengo horrea pusua, baina ez dakigu zen punturaino beste Europako herrialdetan egiten edo pentsatzen edo antolatzen diren legeak bertan hemen aplikatuko diren edo ez. Egoitz Bikandi, Bizkaiko Albaitari Kolegioko presidente ordea jarraituko dugu gaia gertutik, eskerrik asko tarte hau egiteagatik. Eskerrik asko zuei.